komite hori agerian usteko estatu espainiarrak behin eta berriz ez duela betetzen giza eskubideen legedia eta baditu hitzarmen batzuk onartuta estatu mailan eta hitzarmen horiek apurtzen ditu behin eta berriz. Orduan hori salatu nahi dugu, hori agerian utzi behar dugu eta esan nahi dugu erakundeek ezin dutela komite honetara jo, baina bai egin dezakegula norbanakoek eta bai egin dezakegula gu elkarte moduan. Orduan gure txan da orain, erakundeak egongo dira gu babesten, baina gure txan da orain komite honetara joateko eta espero dugu komitearen erabakiak 2015ean egin zuen bezala argi ustea estatu espainiarrak ez duela betetzen legedi internazionalak. Giza eskubideen aurkako krimenek ez dutelako preskribatzen eta ezin direlako amnistiatu. Orduan nahiko genuke hori ahalik eta lasterren lortzea, ziren azkenean komite honen erabakiak lotesleak dira. Hau da, estatuak bete behar ditu, izan ere hitzarmenak sinatu egin dituelako.